Orduko trena zela izaten zen. Hemen ez da un txokolatera, nik ez dut zaitu. Erandioko landan bai, mugirioten zana. Zeran txokolatera? Txokolatera, ez dakizu zer dan txokolatera handi no? Keaz eta iketzaz eta egurreaz egoten zen makine. Ez tozu zezetu? Ez, neukez. Ni bai. Además, neugura esan hori gure aiteri entzuten dekotzat nik. Mugiko trena, inaugura zela bere jaio zen egunen. Bai, Bai. Bere jaio zen egunen. Pasadan siglon ez arteko siglon. Artekon. Bai, Eta Santo Tomas egunen jaio zen, eta dana zuri egon zela. Dana edurreaz. Bai. Izen zan txokolatera polite. Ni eskondu gintzezanen. Ni eskondu nintzanen, berrota marroteia. Bai. Txokolatera nion gintzezanen. Santanderrera ejede novio zen. Santanderrera gintzezanen eta txokolatera izen zen. Bai, txokolatera orduko. Bai, orduan txokolatera egon zen. Luis Apurrete ataron nolan buru ezetik, bentanatik, eta dana bakondara duztin miotzen baltza esaz. Horikeie edo. Bai. Keaz, ez da? Bai.